Gazkara geratzen da Mendizor zerrentza. Bai, kanporak eta berdindua dago oraindik eta, han badakigu irabazin behar dugula, baina, kategoriz igotzea nahi baduzu, badakizu horrelako zelaietan ere irabazi behar dela, uste dut kapaz garela, eta, oin ondo prestatu berriro osteguneko partido. Atxoko prentza horrekoan esan zenuen, detaile txikietan ikusiko duela kanporaketa eta hala izan da. Hala izan da, bai, bi albuko saketan etorri dira bi golak, normalean jokaldi horietan zaila da gola sartzea, baina eurak horrela sartu dute eta guk ere bai. Eta, mina indigu, eurak partidu hasieran sartu dute, eta, gero kostatu zaigu pixkatez, eta gero lehenengo zatiaren bukaeran pixkatu hobekuntza nabaritu dugu, eta gero bigarren zatian ondo usteot 25 minutu horietan Eibar ondo egon dela, betiko Eibar ikusi dugula, eta gero 10ekin zailagoa izan da, baina ondo defenditu dugu bai, ez. Eta ostegunean irabazi behar da, ez da besteik? Bai, baina hemen igotzeko horrelako zelaietan irabazi behar da, taldea etxetik kanpo ondo aritu da, azkenengo partidutan, eta urtean zehar, eta ez daukagu beldurrik, ez?